Banaketa irukoitza. Enplegua banatu behar da, zaintza banatu behar da eta ondasuna edo errenta banatu behar dago. Hale batetik, enplegua banatu behar da eta bermatu behar zaio enplegua erritar guztiei. Enpleguaren bidez parte hartu ahal dugulako ondasunen sorrera prozesuan, prozesu kolektibo horretan. Bigarrenik, baita ere, zaintzak banatu behar dira. Hor badaude datu batzuk iragurketaren amaieran, esaten dutenak momentu honetan astero, hogeita masortzi orduz lan egiten dutela emakumeek zaintza lanetan, enplegu izaerari gabeko zaintza lanetan, eta aldiz gizonezkoek bakarrik hogeita Hori, banatu egin beharra dago. Itz egin behar dugu, zen izan behar duen zaintzari eskenitako gutxieneko lanaldia eta zen gehienezkoa eta eraberean zaintzek har dezaten behar bezalako lekua enpleguak ere utzi behar dio espazio gehiago zaintzari eta horregatik planteatzen dugu hain zuzen ere hogeita orduko lanaldiaren e, afera enpleguari e, dagokionez. Eta hirugarrenik, Esan dugu, enplegua banatu beharra dago, esan dugu, zaintza banatu beharra dagola, eta baita ere, ondasuna banatu beharra dago. Alegia, bai enpleguaren bidez, eta bai zaintza lan ez monetarizatuen bidez egiten den lan horrek guztiak, horrek sortutako ondasunak, sortutako zerbitzuak, hori guztia herritar guztien artean banatu beharra dago. Bai, doako zerbitzu publikoen bidez, ala nola zerbitzu publikoak zaintzaren esparruan, osasunaren esparruan, eskuntzaren esparruan, baina baita ere, ba oinarrizko errentaren bidez. Baina guk oinarrizko errenta ulertzen dugu soldata e, bezala, soldataren bidetik ulertzen dugu oinarrizko errenta, oza, iruditzen zaigu denok izan behar dugula oinarrizko diru sarrera bat, oinarrizko errenta bat, administrazioak bermatu behar digula enplegu bat horretarako, eta enpleguaren bidetik jasotzen dugun soldata horrek balio behar duela ordaintzeko herritar guztiok egiten dugun lana, alde batetik enpleguaren esferan, eta beste bate, alde batetik baita ere zaintza lanen esfera horretan e, enplegua bermatu ezean, e, planteatzen duguna da, administrazioak gutxieneko soldataren adinako kalte ordain bat ordain du bardiela erritar guztiei. Kotizatuko duen kalte ordain bat, mugagabea eta inkondizionala izango den kalte ordain bat. Eta beraz, iruditzen zaigu, banaketa irukoitzorren aldeko borroka egiteko garaia dala, borroka hori bai lantokietan, bai sektoretan, bai kalean, baina baita ere mobilizazio orokorren bidetik etorri torri behar du. Behar, ez, behar dugu borroka aro bat berri bat Euskal Herrian, orkokatzen dugu baita ere greba orokorraren deialdia, eta norabide horretan labetik ere ekarpena egiteko antolatu ditugu, eta horrela iragarri nahi dugu, bi mobilizazio datozen egunetarako, lehenengoa iraiaren hogeita bedatzean Bilbon egingo dugun e, mobilizazioa, manifestazio bat egingo dugu, eta e, amaituko dugu Iberdrolako egoitzaren e, parean, Iberdrola kapitalaren interesen ordezkari bezala e, seinalatzeko, E, hain zuzen ere argindarraren prezioaren inguruko espekulazioa pairatzen ari garen momentu batzuetan, eta bestetik urriaren bostean irunian, egingo dugu bigarren manifestazio bat, eta oraingo honetan amaituko dugu enplegu zerbitzuak e, daukan egoitza nagusian, iturrondo egoitza nagusi horretan, eta aldarrikatzeko ba, banak eta irukoitzau e, gauzatu da.